Ardutaz jokatzen ez balin badute. Baina izue, Bermeoko alkateak ederra egin du, neurri hau interesgarria litzateke soilik alkoholemia kontrolari dagokionean, baizik eta bestelako auzipetze, ustelkeria kasu, ez baitira. Gutxi, Eusko Alderdi Jeltzalearekin, ez Alderdi Sozialistarekin lotutako karguak, alkate direnak naiz eta segi auzipeturik. Bien, bitartean, Euskaltel taldeko txirrindulariei bizikletak ohostu omen dizkiete. Ez ote da izango Turreko kanpaina kursi honengatik. Ikusten duzuen bezalaxe, ongi etorri Euskal Herrira esan beharrean, ongi etorri. Eta hori nahikoa ez eta Basque Countryra esan beharrean, Bike Countryra. Zeini okurrituko otezitzaion hau, zenbat kobratuko ote zuen hau egiteagatik, badakizuek guk egunero alakoak egiten ditugula eta prest, baliabide gehiago izateko, halako ideia interesgarriak eskaintzeko Euskal gizarteari. Bien bitartean, atletikek nahi ez zuen bizardunak gola sartu du eta alabez lehen mailara igoko du. Azken arroken berriz, izugarrizko euri jasa, eta Bob Dylanek ez omen ditu sarrera guztiak jaso. Tira, akaso justizia poetikoare izango ote da Mikel Laboarekin Zurriolara bere garaian ez baitzen, oholtzara igo. Eta ez dugu ez Bob Dylanen atalik sartuko, YouTubek eten egingo digulako, gaurko albistegi hau oso jatorrak baitira ez ahaztu. Tira, hau eta beste, aktualitateak ez du barkatzen, eta gaur, bai, beste behin ere, astelena da. Euskarak bezain beste urte dituen intro hau baliatuta, jabetuko zineten aktualitatea ez dela askorik aldatu. Tira, hala eta guztiz ere, sorioneku esku hori, gogoan duzue Irulekin izugarrizko aurkikuntza egin duela Arantzadi Zientzia Elkargoak, eta Euskal Herrian zorioneko mugarri bat ezarri. Aranguren baiaran kokatuta dagoen Irulegi mendian, Arantzadi Zientzia Elkarteak. Eta inoizko kanpaina handiena, iragarri du honezkero Arantzadik ez da eta gutxagorako. Aitor, Agirrezabal, zer duzu kontatzeko, ez da ez edonolako iragarpena egin duen Arantzadi, baina aurrera begira zer da espero behar duguna? Gaur aurkeztu dute, zuk aipatu duzu, mugarri bat izan zen Irulegiko eskua, eta nik uste gaur aurkeztu dutena kanpaina berri hau horren jarraipena dela, ez? Eta erakusten duela zein garrantzi izan zuen azaroan aurkeztu duten aurkikuntza. Azkenean aurtengo udako kanpaina aurkeztu dute, 3 hilabetez luzatuko dena, inoiz baino gehiago. Normalean gaur esan digutenez 4-5 asteko kanpainak izaten ziren, eta aurtengoa 3 hilabetez luzatuko da, eta inoiz baino jende gehiago parte hartuko izan ere 100 ikaslek parte hartuko dutela kontatu digute, eta esan dutenez edo, potentzial handiko eremu batean, beraz, emaitza onak lortzeko itxaropenarekin. Aurreikuspena beraz, nahiko ambiziosoa da Arantzadik egiten duena, ez da aztekoa, inondik inora, aurkikuntza bera. Aurrera begira, Irulegiko indusketa gune horrek jarraituko aldu izaten orain arte izan duen garrantzia, erreferentzialtasun hori, jarraituko du erabideon lerrotan?
Nik uste gaur adibidez, gaurko aurkezpenak esaten aldigu bai, ez? Deialdi bat, astelen batean goizeko 9:00 eta han Davide asko elkartu gara eta Davideak bezala, esan dudan bezala, hainbeste ikasle apuntatzea udako lanetara haiekin, eta bueno, ikusiko dugu, ze emaitza ematen duen udako kanpaina honek, baina haiek nahiko itxaropentsu agertu dira, aipatu dute funtsezkoa dela, olako induzketak egiten jarraitza, duela 2000 urte baskoiak nola bizi ziren, edo baskoien gizartean olakoa zen hobe ulertzeko. Ikusiko dugu zer topatzen duten, baina esan duten 100 metro karratu inguruko eremu bat induzkatuko dute, eta bertan informazio ematen duten material ezberdinak lortzeko itxaropenarekin. Noski zaila izango da, eskua bezalako beste zerbait aurkitzea, suposatzen du behintzat. Bai, egia da, marketing kanpaina ugariren biktima ere izan dela honezkero Irulegi eta bere eskua, eta ikusteke, induzketa horiek hainbat ikerketa lerro ezberdin zabalduko dituztelako, bai hizkuntzari berari dagokionean, baita garai hartako ohitura eta bizimoduari dagokionean, akaso sorpresa bat baina gehiago ere izan dezakegulako geure jatorriari dagokionean. Txibite lehendakariak nahiko esku honetik heldu zion auzi guzti honi, naiz eta euskarari berari instituzionalki ere beste nolako marko bat emateko oinarri agerikoak ematen dizkion Irulegiko gazteluak. Ez dakit, joan den asteburu honetan, baina Irulegiko espiritua oso bizirik izan den Nafarroan bakarrik ez, baina goazen Nafarroari azerketa bat egitera, zer demontre egin du PSNek, Txibitek, askoren haserrea eragin behintzat, bai? Nik uste, espero zitekena, edo behintzat, ez dakit, Nafarroan eta Euskal Herrian asko hitz egin da, urte luzez, gainera PSN-eren traizioaz edo, ez dut uste hitz hori erabili daiteken zen, kanpaina guztian zin egin dutena bete dute, azkenan nahiek errepikatu dute baino gehiagotan, Iruñan Asiron ez zutela alkate egingo, eta Nafarroako beste hainbat herrietan ez zutela EH Bilduren hautagaien alde egingo, eta haien hitza bete dute, egia da. Honek, oztopo bat jartzen diola, Nafarroan, Nafar gobernuan azken urteetan egin den lanari, baita Iruñeko udalan adibidez oposiziotik egin zen lanari, baina azken finean, funtsean, PSNek egin duena izan da, bere hitza bete, nik uste buruan uztailaren 23ko hauteskundeen markoa dutela, ikusi genuen ere hauteskunde autonomikoetarako eta municipaletarako eskuinaren eta ultraeskuinaren diskurtsoaren parte handi bat PSOE eta EH Bilduren arteko erlazioetara mugatzen zela, eta nik uste horiek idin nahi dutela, ikusiko dugu emaitza onarekin edo estrategia honek PSOE-eri emaitza honik ematen dion, baina nik uste horren fruitu izan dela, Irakurtzen genizun, 2027ari begira, mezu bat hauxe izan daitekela. Hau da, aldaketa gauzatzeko bidea zabalik izango dela, beti ere, PSN ez baldin bada behar edo bizikoa, ez bada errelevantea. Eta hori, adibide gisa, gainera ikusi dugu, zer gertatu den bai Iruñean, Barañain, Eguesibar, Lizarran ere halako egoera gertatu da, eta aldiz, txampunaren bestaldean esan genezake, besteak beste, Tafallan gertatu dena, Burlatan gertatu dena, hori aritmetik aldetik, alaxe aurrikusi beharko litzateke 2027ari begira? Nik uste, igande edo larun bat hontako emaitza dela, eta aurretik ere ikusitakoa. Azkenean, PSN funtsezkoa izan ez den tokietan aldaketa eman izan da. Iruñan ere azken 20 urteetan eskuina udalean egon ez den 4 urte bakarrak izan ziren PSN beharrezkoak izan ez zirenean, PSN-eren botoak beharrezkoak izan ez zirenean. Eta horren gauza bera ikusi dugu, EH Bilduk Tafalla eta Burlata bezalako bi herri handi lortu ditu, bertan PSN-eren botorik beharretzuelako. Eta aldiz PSN-eren botoak beharrezkoak ziren tokietan, eskuinak mantendu du indarra, Iruña kasu, Eguesibar kasu, Barañain kasu. Azkenean Nafarroako 4 herri edo hiri handienetako 3 PSNek eman dizkio
UPN-eri, ez, eta nik uste mezua argia dela etorkizunerako. Azkenean hemen aldaketa eman denean izan da PSN-eren botoak erabakigarriak ez zirelako. Argazkia goragotik hartuko bagenu gainera, Hego Euskal Herriari begira jarrita. Alde batetik Euskal Herria Bilduk halako datu bat defendatzen du, 10.000 bizale baina gehiagoko udalerrietan, honezkero Eusko Alderdi Jeltzalearen langa gainditu duela, baina agerian geratu da, oraindik orain Ajurianearen eskeman segitzen dutela gainerako alderdi gehienek esan genezake, eta bide horretan akordio puntualak bai, baina gobernagarritasunean udalak edo Euskal Herria Bilduk goberna ditzaken herri, hiri, bestelako organoak ez dituzten nahi. Bai, hemen Nafarroan aurreko legealdian nabarmena izan zen, ez? Azkenean gobernuan zeuden PSN geroa bai eta Podemosen koalizioa, baina edozer aurrera ateratzeko EH Bilduren behar izan zuten, eta 4 urtez parlamentu lan handia gontzen 4 indarren artean, gauza asko adostu ziren, gauza asko aurrera atera ziren, baina kanpainan ikusi dugu nola PSNek lotura hori edo moztu egin nahi zuen, ez? Eta etorkizunerako edozer aurrera atera nahi baldin badute, konfiantza hori berreskuratzea zinbestekoa izango da. Eta ez bakarrik EH Bildurekin zen, azken egunotan ere ikusi dugu nola bai geroa bai Podemosekin ere tirabirak izan dituzten PSN. Egia da, negoziazio garai batean gaudela, eta bakoitzak bere posizioa markatu behar duela, ez? Eta bere posizioa indartu nola bai, baina zirudiena oso erreza izango zela, ez? Aurreko legealdiko gobernu hori berriz ere bermatzea, momentu honetan esan dezakegu badagoela lanik, ez? Hori berriz osatzeko. Ikusteke beraz txibiteke nola osatzen duen gobernua, honezkero geroa baik badu parlamentuko lehendakaritza. Udarak luze joko duela ikusi dugu baten eta bestean, ez dakit hala izango ote den. Nolako Sanferminak aurrekus ditzakegu, oraindik orain, UPNek alkatetza izan da, eta Nafarroan halako ez dakit, ez egonkortasun politikoa aurrean izan da? Beno, ni Sanferminen arira, agian oraintxe gertatu denari baino gehiago, behiratuko nioke datorrenari, ez? Azkenean, uztailaren 23ko kanpaina, uztailaren 6an hasten da, Sanferminekin batera hasten da, beraz, suposatzen dut Sanferminen hasiera beroa izango dela, badakigu ere eskuinak berotu ohi duela, ez? Olako joko zelaia edo gustoko izaten duela, eta Sanferminak horretarako tristeki edo aproposa izaten da, ez? Horregatik nik uste Sanferminetako batez ere lehenbiziko egunetako giro hori egongo dela hurrengo hauteskundeengatik kutsatuta, eta ikusiko dugu ez prozesioaren baitan ze mugimendu dauden, ze deklarazio, zein agertu daiteken Iruñan, gauza guztiek jarraitu beharko ditugu. Jago Arrasateren bertsorik izango ote da, udaletxe plaza horretan, mundu zabalari begira? Bueno, ez dakigu osasunak, botako duela txupinazoa, ez dakit Jago Arrasatek egingo den, agian Jago Arrasate alkate gai jarri zama genu, orduan bai akordioren bat egongo litzateke Iruñan eta Nafarro guztian. Ederki, azken analisi horrekin agurtuko zaitugu, Aitor Agirrezabal, eta ea nola datozen egunak eta ikusiko dugu. Laster arte, eskerrik asko, gabon pasa. Mila esker zuei, agur. ¡Gora San Fermín! Buenas tardes. Eta Espainiar hauteskunde buruz ari garenez, Espainiar hemeroktekan aritu gara baita guere indusketa lanetan, izan ere, jasan ezina da sare sozialetan eta hedabide Espainiarretan dagoen giroa, besteak beste eskuinaren gorakada zirrikitu guztietatik antzematen delako. Gaur, Onda Zero da lehen lagina.
Ikusten duzuen bezalaxe, hainbat dira, datorren uztailaren 23an arituko diren, norgehiagoka horretan arituko diren hautagaien meme eta bestelako kontuak, adimen artifizialarekin ikusten duzue, zeinen gauza ederrak egin daitezken, baina beti ere aktore guztiak ez dira agertzen, kasualitatea izango ote da. Tira, kasualitate horretan, Eusko Alderdi Jeltzalea beti ere eroso, begira Aitor Esteban zeinen pozarrean agertu den Twitter bezalako sare sozial fidagarri jator eta feminista horretan bere irudia hain gizon moderno bezala ikusten duelako eta badakizue alakoetan Ortuzarren estilo horretan gogoko dutela mozorro ikutu hori. Edonala ere, esan dizuegu lehen lagina, Onda Zero edabide Ezkertiarrean aurkituko duzue gaur, bertan izan da, Sánchez, biktima. Tengo interés por saber cómo se ve a sí mismo y por saber si usted se ve a sí mismo como un hombre de palabra, como un hombre con principios. He tratado siempre de cumplir con mi palabra. Ikusten duzue, kazetaritza lan sakon baten ondorio dela, elkarrezketatuak argi eta garbi azaltzen dio, ez ara nire gogoko ez baituzu hitza betetzen, hori politikari bati, Como un hombre sincero. Trato de serlo. ¿Y por qué nos ha mentido tanto entonces, presidente? Dígame usted en qué. Empiece. Tengo una lista larga. Prometió usted que si llegaba al gobierno promovería una reforma legal para que el gobierno no pudiera elegir magistrados del Tribunal Constitucional. Y asentaba ya su ministro de Justicia. Prometió usted combatir la colonización de las instituciones por parte de los partidos políticos. E hizo fiscal general del Estado a su ministra de Justicia. Lo anunció cuando todavía no había cesado como ministra de Justicia. Dijo usted, un político no puede indultar a otros políticos. Hay que acabar con eso. Indultó a todos los que pudo. ¿Quiere que siga? Bueno, yo en eso, Carlos, quiero decirle lo siguiente. Eta hoxe da datorren urrengoa hain zuzen ere. Genero ideologia badakizue, eskuinak eta bereziki eskuin muturrak, emakumeonganako indarkeria matxista ez deustu edota behintzat ez duela kontzeptu gisa aintzat aitortu nahi. Borroka honetan ikusteke Sánchez presidenteak zer nolako kokalekua hartzen duen bere gain, eta asko dira honezkero horretan erratzen ari dela diotenak. Coincido con la vicepresidenta del gobierno, con Nadia Calviño, en pensar y en interpretar el feminismo como un movimiento social integrador, al que nos sentimos interpelados no solamente el 51% de la población, que es femenina, sino también buena parte de la población masculina, donde efectivamente lo que queremos es ver un país en igualdad, un país donde las mujeres crecen libres y crecen también seguras, ¿no? Y creo que esa apelación a ese feminismo integrador es probablemente la tarea pendiente que tiene, en particular, la España progresista durante los próximos años, ¿no? Y sí creo que, efectivamente, como bien decía antes usted, evocando las palabras de la vicepresidenta Calviño, es probablemente donde algo hemos retrocedido. Y eso es una constatación, es un dato objetivo, porque yo tengo también amigos que, bueno, pues se han sentido en algunas ocasiones incómodos con algunos discursos que se han planteado más de confrontación que de integración. Bai, deseroso sentitu diren, 50 urte inguruko gizonak. Adibide bat, erraz duzue, gaur ez asmatu nor izan duen, ez dugu esango, Ana Rosa Quintana ez dugu esango, baina badakizue eskuinaren edabide nagusiaren ikurra badela. Sánchezen edozein lagun, Abascal esate baterako, oso deseroso, bainoski, emakumeen ganako indarkeria, ikuspegi feminista batetik irakurtzetik, noski baietz, eta horixe da berriz ere errepikatu dena gaur edabidetan. Harritzekoa, kasualitatea, ala helburu jakin batekin, gaur Abascal alako edabide batean izatea. Ez da ez, txantxetakoa, datorren uztailaren 23koa, aktoreek ere badute bere eritzia. Karra Elejalde bezalako aktore ospetsu batek zer nola ikusten du. Ikusteke asko izango ote dira honezkero ezkerreko gobernu batek edota ezkerreko balio zenbaitzu izan ditzaken gobernu batek emandako aurrera pauso horiek benetan balioan jarriko ez dituztenak eta askaso eskuinera joko duten hiritarrak. Pero si es que a veces hay que caer para volverse a levantar.
como Dante, hay que bajar a los infiernos, ¿sabes? Lo que más pena me da es cuando eres un político y te dejas la vida por intentar hacer mejoras sociales, ¿sabes? Y de repente todo el pueblo en masa las desestima. O sea, piensa y votan a aquel que dice que va a derogar todo lo que tú has creado. Y si intento hacer políticas sociales y luego lo que recibo con el voto es lo contrario, digo, pues, chicos, pues que os jodan, ¿no? Ya está, al final siempre se tiene lo que se merece. Yo estoy muy contento de una cosa. Ni en Navarra, ni en Guipúzcoa, ni en Álava, ni en Vizcaya ha salido un solo candidato de ultraderecha. Y eso me dice mucho de nuestro país. Enhorabuena. Así que tengamos cuidado con lo que votamos, porque eso es lo que nos merezcamos. Luego no llores. Tenías mucha razón, no te hice caso. Hoy he de reconocer delante un vaso. Eta halaxe politikari ikuspegi azidoarekin peskizan segituko dugu. Zer esan dute gaur Ortuzar eta Arnaldok eta Ortuzarrek goazen Eusko Alderdi Jeltzalearekin hasteko eta behin argi dutelako Sabin Etxeatik behar bezala jokatu ahal izateko bere biziko botoa eurena dela. Si gana el PP con Vox, votar otras opciones es muy poco práctico, ¿no? Y si gana Sánchez va a tener que contar con nosotros. Así que el voto útil, yo creo que para un vasco, una vasca, para un vizcaíno y una vizcaína, el voto más útil que hay es el del PNV, ¿no? Ulertzen erraza da, ezta? Edo? De esa dupla PP-Vox que va a ser mala, evidentemente, para todo el Estado, pero especialmente para Euskadi, porque ya sabemos a estos cuando ¿no? Si se tienen que fijar en dónde dar sopapos, pues siempre, históricamente, se demuestra que han elegido Euskadi. Gizue apaltasuna eta apalkeriaren artean badagoela diferentzia, ez da, tira, gauzak honela, bi gizonezko buruzakiek gaurko astelan honetan ere, euren iritzia emateko beharra sentitu dute. Aizue, Arnaldo Oterik hauxe dio, aizue, EH Bildu ez dutela nahi, ez hemen, ezan, gero akordioetarako bai, eskuinak eskuin muturrak dio, gobernu eritxi eta aurreneko gauza, EH Bilduren babesarekin onartutako neurri guztiak atzera botatzea izango dela, eta pentsioekin zer, ausartu, jistera ausartu. Resulta que esta mañana Feijóo ha dicho que si llega a ser presidente va a revisar todas las leyes, todas las medidas que hayan tenido el voto decisivo de EH Bildu. ¿Qué le parece? Te imagino que bajará las pensiones. Me imagino que bajará las pensiones. Entonces, bien, pues que lo diga. Bilboko Alde Zaharreko bizilagun bat baina gehiago ziur izango dela isunen bat edo beste, atzo gertatutakoaren harira. Gogora ezazue, asko direla, kalean saltzaile aritzen direnak, egoera irregularrean dauden, ezagunak izango zaizkizue, mantero bezala ezagutzen ditugun langileak, eta sindikatuare bautenak, alaxe egin dio gietorra Bilboko udalak beraz. Gaur bertan, Bilbon parte hartzekoak dira zuzen ere, manteroen sindikatuko ordezkariak, elikadura burujatzari buruzko konferentzia batean, eta bezperan irudi eder hauek utzi ditu Agurtoren udalak mediatikoki eta sare sozialei begira, marketing kanpaina baldin bazen, benetan lortu dute. Ez da aztekoa ez, hain zuzen ere, manteroen sindikatuak, baita sare sozialetan ere egiten duen lan hori. Eta kokapenei dagokienean oso interesgarria, orain ez asko, egindako eskakizuna. Gogora ezazue zenbat eta zenbat diren, kale gorrian bizi diren bizilagunak, besteak beste, alboko kontinentetik datozenak, eta azala ilunagoa dutenak. Hacer posible una sociedad igualitaria en la que ninguna persona quede excluida de la educación,
la sanidad, el trabajo y la vivienda por su condición de origen racial o de religión. Señorías, le convidamos a ser valientes, algo de lo que jamás se van a arrepentir. Gracias. Interesgarria da, Manteroen sindikatuak sare sozialetan azken unotan egin dituen aipamenen aria. Eta besteak beste, hementxe duzue bat. Izan ere, argi ibiltzekoa da ultraeskuinak azken garaietan hartutako hainbat referentzia. Vinicius Real Madrileko jokalariarekin gertatutakoa jarri dute adibide gisa, eta analisia hauxe da. Argi ibiltzekoa dela, klase sozial altuek, eskuinetik, Vinicius bezalako jokalarien ganako ekimen arrazista horien arbuiatzea, inondik inora ez datorrela, etorkizun beltza duten hiritar eskuide gabeko hauen aldekoa, inondik inora. Atarikoan aipatu dizuegu ezta, bizardun batek sartutako golari esker gloriosoak lehen mailara itzuliko direla, eta zenolako festa Araban, eta ez da ez, gutxiagorako aizue. Eta bin bitartean Euskaltel taldeko txirrindulariak jokatu ezin da, bizikletako ostu dizketelako, beraz, bizikleta hauen berririk baldin baduzue, badakizue, nora deitu. Ederki, txistea oso txarra izan da, baina tira, gure elkartasuna, jokatzek geratu diren Euskaltel Euskadiko txirrindulariei. Aizue, Euskalteli buruz hizketan hasita esan dugu, eta zer gehiago kontatu dezakegu, turra aipatu dizuegu lehen ere, ongi etorri eta kontu guzti hori. Gogoan duzu orain ez asko, zer gertatu ditzaien, bizikletako ostu bakarrik ez, hizkuntza ere ostu nahi diete, hauei, hene bada. Ona dauzkazue gaur, ea pasatzen dugun momentu hau, Venga, beste guztiak ere bai, horreltzen. Animo, mutilak. El experimento está bien, pero hay que mejorarlo, Hay que hablar en castellano también o traducir a la vez, aunque, bueno, puede ser un buen curso de aprendizaje de euskera, el que tenga algún interés en ello. Piztiak talde mitikoaren beltza bideoklipa duzue hori, eta euren album mitikoaren abenturari amaiera emateko baliatuko dutena, gogoan arretzazue, 1981 diskoa dela hau, baina bideoklip honekin kapituloa nolabait itxiko dute. Horrekin utziko zaituzegu gaur badakizu egunero izango gaituzula hemen, kolpez kolpe antenatik. Albistegi azido, bezain, fidagarrian bidarte gabon pasa. Herria hiriaren